Bigarren saio honetan, etasi metodologia aurkeztuko dugu. Etasi metodologian, ikaslea da erdian jartzen duguna, eta bere gaitasunak aurrera ataratzeko metodologia berezia. Horretarako, erronken bitartez egiten da, lana, eta ikasleak pauso batzuk jarraitu beharko ditu. Lehenengo, irakasleak erronka aurkeztu egiten du. Bigarrena arazoa proposatzen du. Erronkara dakar. Hirugarrena parametro batzuk zehazten ditu. Pauta batzuk ematen ditu. Laugarrenean informazioa lortzen da. Bosgarrenean proposamena egiten da. Bide hau jarraitu behar dago ikasleak erronka hau aurrera ataratzeko. Proposamena aurkeztu egiten da. Proposamen diferenteak aurkeztu badira, aukeratu egiten da. Lantaldea ere bultzatzen da, berez. Jarduera antolatu egiten da. Jarduera aurkeztu edo aurrera ematen da. Emaitza, zein da? Orkesten da, eta bukaeran ebaluazio bat egiten da. Eta hurrengoko erronkakin lotzen da. Bide hau egin behar du, 11 pauzu aurrek egin behar ditu ikasleak eta irakaslearekin batera erronka bat aurrera eramateko. Horretarako antolaketa ere diferentia izaten da. Gelako antolaketa badaoz zati bat nun ikaslea U erara antolatzen da. Ikasleak, irakasleak azalpenak emango ditu. Badago beste erabat eta beste leku bat nun ikasleak elkartzen diran elkarren artean, proposamenak begiratu, aztertu eta eztabaidatzeko. Badago beste arlo bat informazioa aurkitzeko. Da beste gune bat izango da hori. Badago beste gune bat izaten dana, aisialdirako edo ikasleak lasai egoteko eta eztabaidan parte hartzeko badago beste gune bat nun aurkezpenak egiten diren eta ikasle guztiak ikusi dezakete aurkezpen hori eta
eztabaidatu aldute. Eta hasi metodologia honek ekartzen duena da gune diferenteetatik pasatzea eta espazioa banatuta edo banaketa diferentetako espazioetik banatzea. Argi dago, hemen, kompetentzia digitalak ere lantzen direla, zeharka. Da, ikusi behar duguna, da, irakasleak zer lan egiten duen hemen, azkenien irakaslea tutorea da, bideo honetan lagundu egiten du ikaslea, eta gai honetako, bigarren gai honetako erronka bat daukaguna da nola uztartu eta kompetentzia digitalak eta ETASI metodologia. Horretarako, kompetentzia digital bat garatzeko jarduera bat proposatu behar da. DIKOM dimentsioak informazioa da lehena, komunikazioa da bigarrena, edukia hirugarrena, seguritatea eta arazoen ebazpena. Beste aldetik daukagu 11 erronka hauek, erronka arazoa eta erronka bat egin parametroak zehaztu informazioa lortu proposamena sortu proposamena aurkeztu jarduera antolatu eta jarduera aurkeztu. Emaitza, zein den, etza eta evoluzioa. Ikusi duzuen moduan, ikaslea da erdian dagoen sujetoa, irakaslea sartzen da tutore moduan, eta pausu guzti hauek eman behar ditu norabide horretan. Aurki, ingo azterketa baten ondoren, 12 pauso izango dira 11 izen biharrian, eta lotu beharko ditugu informazioa, komunikazioa, edukiak, seguritatea eta arazoekin. Beraz, zuek proposatu behar duzue jarduera bat honen inguruan. Digital, kompetentzia digitala eta ETASI elkartzen dituen jarduera bat.